has de dir. I el ritme taurem-se, es deia que fet-se, per dius del cel. Dakizuen bezala, bizikleta itzuli hau, orain presoak dinamikaren baitan antolatu dugu, uste dugulako gizarte zibila aktibo eta konprometitu bat behar degula, benetan herri honek konponbidera pausoak emateko, gizarte hau behar beharrezkoa dela aktibo eta konprometitua mantentzea, orain arte eman diren pauso guztietan gizartearen parte hartzerik gabe ez liratezkelako emango, eta uste dugulako Frantzian egin den bezala, Frantziak espetxe politika aldatzera eman arte gizarte zibilaren parte hartzearekin Espainiar estatuari ere exigitu behar diegula eta lortu behar diegula benetan espetxe politika honekin aldatzea. Eta horregatik, itzuli hau antolatu nahi genuen, pedalkadaz pedalkada, guk gure desio eta gure aurrera begiratzeko gogo hori erakusteko mundu guztiari eta benetan herri honek konponbidea eta bakea nahi duelako. Eta batez ere orain, hirugarren etapa honetan, altxasura iritsi geran honetan, nahi diegu gure maitasun eta besarkada beroena, altxasuko herriari adierazi, eta bereziki falta diren gazteei eta baita beraien senide guztiei ere. Altxasuk erakutsi dugu eta altxasuk badaki zer den injustizia eta zer den injustizia benetan modu gordinean bizitzea. Baina guretzako altxasu ere eredua da herriak aktiboki eta herri aktibazioa eta konponbiderako grin hori erakusteagatik, aktibo mantentzeagatik, mobilizazioak deitzeagatik eta benetan honen kontra beraien jarrera erakusteagatik. Guztiok nahi dugu egoera hau behin betiko aldatzea eta guztiok horretarako gure alea eman behar dugu.